Zalantza bat, zuek nola egingo zenukete semaforo bat matxuratuta? Gorrian. Semaforo ondatu, bai. Ondatuta. Nola da, ondatutakoaren aurpegia, Marke? Bai. Itxa honi etxera nuen, Bihopean egin dugu, jazki. Agur. Markelena, ongi, Bai? Dakigu nola. Kuriositatea zen. A tope. Bai, Garrantzitsuena, edonola saiatzea da. Esperantza ez da galtzen inoz bez. Sekula. Eta murra joten. Zer den montera biombo ba? Bionboa da, hori ba, arropa galdatzeko, bereizteko, eta bionboak dira horiek. Guazi gara bi bombo jotzen edo... Zure pixukidea gonbidatu behar baduzu ere. Beste bizuki bat dekogu, hiru hemen zarete. dagoena gainera, azer? Non dau? Nanda. Txalo, bero bat! Saiatu, baina batez ere, animatu eta ongi pasa. Giroa, eski oso girona. Txutxo egiten dira hasi gara, esperientzia politia izan da. Bai. Bai, oso. Tu lertu, osko! Ez hau itxutez esku hartu. Ja, hori ba! No, ama, tozte txera! Epa!